Grabatzen ari garen unean eguerdiko ordu bata eta 19 diren honetan, gaur hasiko den lauterdiko txapelketa nagusiko ligaxkako hirugarren jardunaldiaren analisia eta pronostikoak egingo ditugu. Gaur hasiko da Arrasaten eta igandean amaituko da Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan. Gauza asko erabakita daude, beste asko oraindik ere erabakitzeke hirugarren jardunaldian ohikoa den moduan. Eta horiek denak errepasatuko ditugu banan-banan. Lehen partida gaur ezer esatekorik ez duena, Peñak eta Peio Etxeberriak jokatuko dute Arrasaten, esan dugu ezer esateko ez duen partida. Oinarrian Peio Etxeberria sailkatuta baitago eta Peña bigarrena txapelketatik kanpo, bitik bi irabazi ditu Peiok, bitik bi galdu Peñak, eta ikusi beharko da, ea zer gertatzen den, batez ere batetik Peiorentzat datorren asteko finalerdirako entrenamendu oso ona eta gogorra izango da, zalantzari gabe, eta Peña bigarrenarentzat txapelketa aliketa modu duinenean amaitzeko aukera eta binakako txapelketari begira motivazioz sartzeko horietako partida. Partida honetan behar bada Peña hartuko nuke favorito gaur, batez ere naiz eta Peioia da sailkatuta dagoen, iruditzen zait Peñak oso ezer galtzeko ez duenez oso agresibo jokatuko duela, Peiori alik eta gehien oinetara jokatu eta ea defentsan behartzen duen. Gainontzean aukerak uzten baldin badizkio, Peña, naiz eta defentsan hobetu duen, Peio defentsa handiagoa duen pilotaria da, eta Peiok musika jartzen badu eta Peña dantzan ibiltzen bada, nekez egingo dio aurre Jon Anderrek, baina iruditzen zait saketik hasita Peñak sekulako sakea dauka, Peio ere sake eramale handia da, horretan ez dago zalantzarik, baina ea zer gertatzen den eta esaten dugu, Peña favorito izango da. Bihar Iruñeko Labrit pilotalekuan hemen bai, partida hau ila labizikoa, partida klasikoa, Elordi eta Laso izango dira nor baino nor gehiago. Iruñeko Labrit pilotalekuan partida irekia, Unai Laso apur bat favoritoago irtengo dena, baina Aitor Elordik erakutsi du. Txapelketa honetan zehar Javi Zabalari sekulako astindua xeatua eman zion 22 eta 7 irabazita Tolosan, gero txapelketan Peioren aurka ez zuen sarrera onena izan, baina aurrekoan Peñari irabazita motivazioz gainezka irisiko da ziur maiabitarra, uda ez du ona izan, istripu bat eta tarteko denbora apur bat geldirik ere egon behar izan da, eta orain berriz jada lauterdiko txapelketan erabat murgilduta, partida bana dute irabazia biek ala biek, esango nuke Laso gehiago duela galtzeko Elordik baino, Aitor Elordiren konfiantza handirik ez zegoen txapelketa honetan egin duen uda eta kontuan hartuta, baina sakean asmatu eta errematerako aukerak uzten baldin badizkio Laso Aitorrek ez du arkatuko, eta horretan oso erne ibili beharko du nahi Lasok, sakea egin beharko du ona eta gero Elordi erabat defentsan ibili. Badakigulako Elordik bote zein airez erasorako pilota hartzen duenean sekulako arriskua duela eta tantoa amaitzeko gaitasun handia. Beraz, partida ederra bihar Iruñeko Labrit pilotalekuan Elordi eta Lasoren arteko hori. Eta igandean, Atano hirugarrenean, Altuna hirugarrenak eta Zubizarreta hirugarrenak jokatuko dute. Altuna izango da, noski favorito, ez dakit dirua nola izango den, baina nik uste harrika izango dela Altuna hirugarrenaren alde. Bi dimensio ezberdinetako pilotariak dira, ez? Altuna gaur egun kuadroan dagoen pilotari honena da, Irai Zubizarretak berriz aurtengoa du lehen mailan lehen txapelketa, eta berak esan zuen, ez? Urrutiko Etxeari irabazi ostean 3 partidak ikasgai bat bezala hartuko zituela, Erik Jakaren aurka ez zuen lehiakor izaterik izan, lehengoan Iñaki Artolaren aurka, zorigaiztoko Artolaren lesio hori tarteko iraitzek sailkatzea, hirugarren
jardunaldira bizirik iristea lortu du, baina hirugarren jardunaldian egon daiteken aurkari gaiztoena izango du aurrean Jokin Altuna. Gainera Altunarentzat oso Altunaren ezaugarrientzat oso egokia den pilotaleku batean, kasu honetan Atano hirugarrenean. Eta, iraitzek egia esan ez du ezer galtzeko, Jokin gainera halako partidek bere buruaren eta apur bat orokorrean bere ezaugarriekin eta bere izaerarekin ez diote gain hartzen, presioak ez dio gain hartzen, eta iraitzek aukera bat izan nahi badu gauzak oso ongi egin beharko ditu, saketik hasi, erabaki hortasunez jokatu, pauso bat ezin du atzera egin, bestela Jokinek tantoa dominatu eta amaitzeko aukera izango du, baina ea behintzat partida polit bat ikusten dugu, baina esan bezala, Jokin Altunak aurrera inolako arazorik gabe atera beharko lukeen norgehiagoka, eta jada berez iraitzek zail dauka sailkatzea, baina Jokin Altunaren aurka eta duen tantoa beraxa kontuan hartuta are zailago, eta nik uste beretzako jada gauza handia dela, gertatutakoa gertatuta, beretzako gauza handia da final laurdenetako ligaxkan azken jardunaldira bizirik iristea, eta horixe izango du, ez mugarri Altunari behintzat apur bat lehiakor izatea Altunaren aurka. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.